Atxaldeon, guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman, gonbidapenagatik, Lemniskata taldeari, eta behasen gudalarire bai, lekua guztegatik, ez? Zuen etxe hau guztegatik. Gutzako plazerra da, netzako plazerra da, gaur hemen zuei aurkezpentxo hau egitea. Askotan kanpotik deitzen gaitue, orain dela gutxi Katalunian egon naiz, Valentzien egon naiz, Madrilen, leku askotatik deitze gaitue gure garapen, azken 25 urte hauetako garapena azaltzeko, ez? Eta esatezu askotan jota, Goierrin bertan ezautzea da? Zer daukeun, zein deun? Ez dugu ezautzen, ez? Askotan, orduan, olako ekitaldik, bintzet aukera ematen digute, denon arten egin dugun zerbait azaltzeko. Zatik, Goieki azkenen tresna bada. Gu betik esaten dugaz, udalek eskualdaren garapenerako jarritako tresna bat gea. Eta guk bakarrik ez din dugu ezerrein. Guk egin behar dudana elkarlanen. Eskualde txikie gea, eta eskualde honetan gauden eragile guztion arten, egin beharko dugu nahi dugun Goierri. Eta hori da bizkat gu saiatzen geana bultzatzen beti. Hasieran, deitu ziatenen Lemniskatatik aurkezpen hau egiteko burun genduken Goieki eta Goierri balei. Biak ezin die banatu, biak desberdina dira, baino ikusi gendun gehiegi zala ekitaldi baten dana aurkezteko, eta orduan oso ondo pentsatu zenuten gaur Goieki, Goierriko Garapen Agentzia azaltzea, eta hemendik 3 astetara beste ekitaldi baten Goierri balei zer dan azaltzea. Eta Goierri balei azaltzeko zuzendaritza batzordean parte dien enpresatako arduradun batzuk etorriko dira. Hau igartzan izango da uste, hemendik 3 astetara. Baina esan bezala, nik prestatu nunen, osotasun baten egin nun, eta geho indetena da Goierri baleiko zatiek kendu. Ez diet, nire lankidei, nire lagunei zapaldu nahi, esan behar dutena, behaz, ingo detena da lokera Goiekitik Goierri baleira eta hor geldituko naiz. Eta gero aitorrek etxeko lana jarri dizkit, hemendik 10 urtetara zein behar deun, da noa jun behar deun, saiatuko naiz galdera hori erantzun bat ematen edo zerbait esaten. Nola egituratu dut aurkezpena? Alde batetik Goierri, danok ezautzen dugu, baino nik datu sozioekonomiko batzuk azpimarratuko ditut. Orain dela gutxi bukatu dugu eskualdeko enplegu plana, beti gaude revisioak egiten, proiektu berriak egiten, eta hortik ata ditut datu batzuk, nire ustez esanguratxoa dianak, eta alderatzeko batez ere, Goierri, Gipuzkoakin, Euskadikin, zertan egon dezakeun hobeto, okertxeo, hori azalduko izuet. Ondoren, Goiekitaz hasiko naiz hizketan, Goieki Garapen Agentzia. Zer egiten deun, nola sortzen dan, zertarako sortzen dan, eta pixkat, gure filosofia eta lan egiteko era zein dan. Hor bideotxo bat jarriko izuet, baina 25 urte hurrena dala eta nahi izan dugu sorreran egontzien pertsonak behaien testigantza jasotzea. Eta behaiek esatea, sorrera hori nola izan zen, nola parte hartu zuten, zertarako sortu zen Goieki, eta gero urte guzti hauetan egin dugun ibilbidea. Hor 7 minutuko bideotxo bada. Eta gero hitzengo dut Goiekin arlo desberdinak jorratzea ditugu, baina arlo nagusia betik industria izan da. Gero ere bai azalduko izuet Goiekin arlo industrialen ze proiektu eta ze programa jorratzea ditugun, eta gure jardueraren 75% 80% industria da. Industriakin sartuko naiz, egindako hausnarketa desberdinen ondorioz martxan jarri dien ekimenak azalduko izkizuet, eta guzti horien ondorioz sortu da Goierri balei. Orduan, nik egingo detena da Goierri balei zeatik sortzen den eta zertarako, eta ondorengoak hemendik 3 astetara azalduko izkizuet. Eta gero bukaeran, saiatuko naiz etorkizunea behi da zer erronkak dauzkagun Goierrin, eta Goiekin aldetik zein dan gure ikuspuntue eta gure planteamentue edo gure asmoa, etorkizuna begira. Zer egin nahi dugu, datozen urtetan. Aitorrek galdetu dit eta, ni bazpare prestautak harriet, oso ondo. Hasiko geha orduan, Goierriri buruz, danok ezautzen dugu Goierri,
kanpoa juten naizenen argazki erakusten dut eta danak txoratuta gehatzen die, bueno, zuia pentsatzen dut, ez dizuela harrituko gehiagi. Azkenen, bi parke naturaletaz inguratuta gaude, baiara bat gea, eskualde bat, eta 55.000 biztanle inguru. Ez gea iristen, baina hortxe, bide hortan goaz. Ni pentsatzen dut, laizter iritsiko gehala, 55.000 biztanle hoietara. Ondo ikusten da? Atzetik igualez, ez? 18 udalek osatzeute, gaur egun, Goierri. Horre debate askoten da beti, Goierri, Bekoa, Goikoa, Urola Garaia, bueno, guk Goieki sortu zanetik 18 udalek parte hartzeute Goierrin, eta egie da guain, ezkiota itxasore hor banatu dira, eta itxasok eskaera egin du baita ere Goiekira gerturatzeko eta gukin bat egiteko, baina guain diken prozesuan gaude. Momentuz 18 udalerri, 55.000 biztanle. Datu sozioekonomiko batzuk. Nik argazki hori akusten dutenen, kanpoa juten naizenen, esate, ze zautzezue Goierri buruz. Eta jendek esaten du, el queso Idiazabal. La maratón de montaña da Izgorri. Eta inork ez du esaten, o Irizar, o Kaf, o oitaz ez du itzeiken. Eta nik galdetzea, orduan zertaz pentsatzen zuen, Goierrin zertaz bizigea. Turismoa, natura, zerbitzuak, da, justu kontrakoa da, ez da, zuek ondo zautzezue. Enpleguaren erdia, ikustet erdia baino gehiago, industria sektorean dago. Zuzenean, industria sektorean. Industria sektoreak, 9.540 enplegu ditu hemen Goierri. Zerbitzuak 7.000 eta 700, uneko 40 da. Eta eraikuntzak edo konstruzio sektoreak uneko 6,5, 1.250 enplegu. Datu honek alderatzen baldin badeu Gipuzkoarekin da Euskadirekin ikusten dugu, hemen dagoen konzentrazio industriala izugarria dela. Ez dago beste eskualderik, hainbeste lanpostu industrian daukenik, relatiboki. Uneko 50 hori. Honek ze eragiten du? Beti da nik lanpostu asko sortzen dira industri alorrean, kalitatezko lanpostuak, eta horrek egiten du baita ere langabezi tasa bajua izatea. Krisi garaian, azken krisi hau jasan dugu, gogorra izan da, baina gure datuak betik izan dira zertxobait hobeak. Industriak, portaera hobeseagoa izan duelako eskualde honetan. Momentu honetan, 7,5 inguru ibiliko geha, 7,8, hoi abenduko datua da, eta gero datu esanguratsu bat. Eta beti, azken urtetan horrela izan da. Gizonezkoen langabezia 5,8, emakumezkoena bikoitza. 10,3. Datu bada eta erronketako bat nik uste ere hoi badala. Beste datu bat azken urtetan igotzen di joana da, kanpotik datozen pertsonak igotzen doaz. Gaur egun 11 daukagu Goierrin, baina ordizian 15. Eta Beasainen 12. Gizartea aldatzen doa. Saiatu behar geana da, gizarte horri aurre egiten eta beharrezko dien zerbitzuak eta gauzak martxan jartzen. Hoi errealidade bada. 65 urte baino gehiago dauden pertsonak ere geozta gehiago. 20 da Goierrin. Gipuzkoan 22. Hor pixkat berago gaude. Gipuzkotik pixkat zertxoa berago. Eta 0,14 urteko gazteak 17 dira Goierrin. Gipuzkoan 14. Osak ez zertxo bait gazteagoak Gipuzkoan baino. Etorkinak ze ikusi daukate guztionekin? Ziurrenik bai. Ziurrenik bai. Kanpotik lanea etortzen da jendea, normalean jende gaztea izaten da, eta seme alabak ere izaten dituzte. Beraz, zer ikusi zuzena izango luke. Eta gero beste bidatu esanguratxure bai, industriarekin lotuta, renta pertsonal bataz bestekoa, 23.000 euro. Eta Gipuzkoan 21.000. Daukagu, errenta pertsonal bataz bestekoa Gipuzkoako altuenetakoa.
Eta beste datu bat, Produktu Interior Bruto edo markatzen dana, pertsonako 37.900 euro. Gipuzkoan 31.900. Beraz, dinamismo industrial honek eta enpresa indartsu hauek ere eragiten dute guzti honetan. Datu batzuk, bale? Zein da benetan gure errealitate industriala? Gero ikusiko dugu baita ere industriak gure herrien bilakaeran ze garrantzia izan duen, azken urte hauetan. Daukeu, errealitate bat oso bitxia Goierrin, beste eskualde askotan ematen ez dana. Eta da, dauzkagu, bi enpresa tipologi oso markatuak. Enpresa traktorak, deitzen diogunak, enpresa handiak, batzuk ezain handiak, baina traktorak dianak. Traktoragu deitzen diogu, inguruko enpresa txiki eta eragileak tiratzeko kapazitatea daukana. Naiz eta oso handia ez izan, hornitzaile asko eta kolaboratzaile asko balin baditu eskualdean, guretzako enpresa traktora bada. Orduan daude, guk dauzkagu katalogatuta 15 bat enpresa traktora Goierrin. Oso eskualde gutxi daude horrelako egitura industriala daukatenak. Eta gero dauzkagu 240 enpresa txiki eta ertain industrialak. Konzentrazio industrial potentea daukagu. Enpresa traktorak, badenak ezautzen dituzue, CAF, 2.500 langilekin, GH, 200 langilekin, Jaso Obras eta Industrial, biak batuta ia 400 lanpostu, Irizar, 700 lanpostu, Orklik 550, Anpok 500, Estanda, 250 inguru, Indarrek 750, Inek 250, Arcelor Mittal Olaberriak 450, Transbiaga 160 eta Ederfil Becker 180. Hemen jarri ditut bakarrik 100 lanpostutik gora dauzkatenak. 100 ingurukoak ere badaude, 60koak, 80koak, bueno, egia esan, konzentrazio importante daukago industriala. Eta sektorei dagokienez ere, nahiko diversifikatua, naiz eta pentsatu dena industria dela, industri barruan azpisektore nahiko identifikatu dauzkagu. Balbuleri mundua, gasan oil sektoretan lan egiten duena, Anpopoian daukagu, mundu mailan liderra da dana gainaz balbula mota batzuetan, fundizio mailan, Arcelor eta Estanda, mugikortasunetan, ezagunen adianak Irizar eta CAF. Azken urteetan, izugarrizko bilakaera izaten ari gara energia sektorean. Eta agian, hain ezagunak ez dien enpresak, azten eta lan ona egiten nahi dira. Hemen dauzkagu Ederfil, Becker, Kooperatiba, Ine, Indar, Laulagun, Orkli edo Transbiaga bat. Elebazio sektorea, garabiak, hau tradizionala izan da, hemen Goierrin ere, eta hemen dauzkagu, Irizar Forge, Jaso, GH, Pingon, Garabi. Eta, konstruzio mundua ez da hain indartsua Goierrin, baina badaude baita ere, gure ustez garrantzitsua dian enpresa batzuek. Eredu, ezarri, logos edo prodema bezalakoak. Enpresak esan bezala traktorak, nahiko diversifikatuak, mundu mailan lanean adidianak, eta asko, naiz eta ez jakinguk, beraien sektoretan liderrak dira mundu mailan. Orduan, nik uste oso lan politia egiten nahi dela enpresa guzti hauek. Azken krisialdia, 2008-2009 urtean hasitako krisialdia eta hain luze jundana, egia esan, enpresa hauetako batzuk asko sufritu dute, baina beste batzuek ez. Beste batzuek bere bizitzako lorpenik, fakturaziorik altuenak eta emaitzik hoberenak justu urte horietan izan dituzte. Eta horrek egin du, gure egitura sozioekonomikoa orekatzea. Eta ez dugu hainbeste langabezi izan, beste eskualde batzuek izan duten bezala. Enpresa txikiak, Goieki beti enpresa txikien ondoan gaude, edo saiatzen gea egoten. Ez dauzkate haundi horiek dauzkaten baliabideak, ez dauzkate haundi horiek dituzten ikuspegiak eta plan estrategikoak eta hainbeste pertsonalak, baino gure ustez izugarrizko potentziala daukate, izugarria. Eta gu saiatzen gea potentzial hori baloren jartzen, eta beraiekin elkarlanean. Dauzkagu, ingenieritza, ezagutzago enpresak, forja, fundizioak, kaldereriak, Goierrin 64 kaldereri daude. Ez da gutxi,
64 kaldereri. Zeinentzako edia gehien bat lanean, enpresa traktora handi horientzako. Orduan, bueno. Enpresa txiki hauek dauzkagun erronketako bat, eta gero ikusiko dugu da diversifikazioa. Askok dependentzi oso altua dute traktorekiko edo handiekiko. Orduan guk saiatu behar gana da, daukaten dependentzia hori minimizatzen, eta diversifikazio bidek bilatzen behaientzako. Mekanizadua ere izugarri enpresa daude, 30 enpresa inguru, Goierrin, mekanizadu sektorekoak. Elektromekanika eta abar. Bueno, guzti honek zer erakusten dio? Gure izaera oso industriala dela, gure herrien bilakaera industriari oso lotuta egon dela, eta guain datu bat jarriko izuet, galdera bat ingo izuet. KAF sortu zen 1860 urten. 1860 urten, Goierri, 18 udalerri gauden. Bakizu ez zein zen udalerri haundina? Biztanletan? Ataun. Eta bigarrena? Zegama. Eta hirugarrena? Segura. Ataunek ia 3000 biztanle, zeuzken, garai hartan. Hau da, ez tezu ikusiko, baina esango izan. 1860, ataunek 2919 biztanle. Beasainek 1400. Osea, guain bideramarria, ez? Ez da iristen, baina hortxe. Zegama 2500. Segura 1500, Zaldibik 1200. Zaldibik ordizi baino gehiago zeuzken. Ordizik 1100 zeuzken, 1187. Bueno, ze gertatu zen urte hortan, edo urte hortatik aurrea? Industrializazioa, nazional bata, trenbidea, enpresak hasi ziren sortzen urte guzti horietan, mendauzkat pixkat apuntatuta, esanguratxuna, KAF 1860, 1900 inguruan Irizar eta Bilore, 1950 Letaj, Aristrain, Fundiziones Lazkano, Olaran, Indar, Estanda, 1960 inguru hortan, hamarkada hortan, Eredu, Ampo, Jaso, bueno, enpresa horiek azten juntzian, lanpostuak sortzen, eta herriak poliki-poliki, 19, 26, 34, 40, 42, azten. Eta ze herri juntzien azten? Industria, edo industri gertu zeukaten horiek. Hemen kasu batzuk argi eta garri ikusten da. Olaberri bat, 500 langiletik, osea, 500 biztanletik 1500 pasatzen da, 2 hamarkadetan. Hoi Aristrain gati da. Aristrain eta inguruan sortu ziren enpresan gatik. Horrelako juten bali mazete behitatzen kasuz-kasu, seguro, impacto zuzena izan dutela sortu dien enpresa horiek eta erakarri dituzten langileak. Kanpotik, edo inkluso Gipuzkoatik, edo beste eskualde batzutatik. Hemen, 19.000 biztanle, 1860an, 1980an, 42.000-ara iristen geha. Eta 80. hamarkadan, zer daukeu? Goierrik inoiz jasan duen krisialdirik gogorrena. Hamarkada horretan, izugarrizko enpresa piloa itxizian. 3050 lanpostu galdu ziren Goierrin industriarloan. Eta bazirudien industria guztia pikuta zijoala. 1980tik 1980a 2000 biztanle galtzen die Goierrin. Krisialdi horren ondorioz. Eta 80an oraindikan beste 2000. Enpresak itxi, enpresak erekin, plantillak mugitzen, krisialdi gogorra, jasan genduen. Eta hain justu, momentu hortan, udalak elkarturik, enpresa nagusienekin, pentsatzen dute zerbait egin beharra dagoela. Egoera kritiko horri aurre egiteko. Eta planteatzen dute, plan estrategiko bat edo zerbait hasi beharko dugu garatzen. Eta 1980 urtetik 1982ra
enpresak, udalak, eskualdeko beste eragileek, Goierri eskola, hasi zien launtxo bat egiten, aztertzen ia etorkizuna nolakoa izan martzan Goierrin. Plan estrategiko hori amaitu eta erabaki zuten egitura berri bat sortu beharra zeola eskualdean plan estrategiko hori aurrera eramateko. Eta horregatik sortu zen Goieki, 1993 garren urtean. Gaur egun, Goieki, esan dizuen bezala, udalek daukaten tresna bada, baina Goieki pertsona gea. Azkenen, Goiekin hemen daude Goiekiko langile batzuk, 100 pertsona pasatu dira, 25 urte hauetan Goiekitik, eta zinezkoa da hemen, danak aipatzea ez, baina nik uste Goiekik izan duen baloretako bat dira, bertan lan egin duten pertsona guztiek. Eta batzuk gehiago, beste gutxigo, baina nik uste denak, bakoitzak bere alde jarri dula, Goierri gaur egun geanaren zati txiki bat izateko. Eskualde txikia gea, egitura desente ditugu, eta guretzako oinarrizkoa da egitura guzti horien koordinazioa, beharrezkoa. Goierri lanbide eskola, Goierri fundazioa, zentro teknologikoa, unibertsitatea, bakoitza ezin du bere alde lan egin. Denok behar dugu koordinazio bat eta helburu berdin batzuek. Eta denak elkarlanean helburu horietara bideratu. Guretzako hori oso garrantzitsua da. Eta hori da, nire ustez, eta lehen Aitorrek aipatu du, Goierrin daukagun baloretako bat. Dauzkagun egiturak elkarlanean, bakoitza bere funtzioekin, bere lanekin, baino denak helburu berdinera zuzenduta. Hori, eskualde txiki baten, mugatuta dauzkegu gure baliabidek, beharrezkoa da denak batea jutea. Ezin dugu bata besteari kontra egin, edo kompetentzia egin, edo danak batea jun barraukagu. Hemen bideotxo bat jarriko izuet, 25. urte hurrena dalata egin dugun bideoa, nahi izan dugu pertsona asko pasatu dira Goiekitik urte guzti hauetan, baina horietako batzuk behintzet baina egin duen behaien testigantza ustea. Orduan hori jarriko izuet? Momentu baten. Aber, onden zuten dan. Etenik ez duen ibilbidea, egunez egun osatzen dena, erronkei aurre eginaz, indarra batuz, konpromesuz, etorkizunari irudikatuz. Hala hasi zen Goiekinen ibilbidea duela 25 urte baino lehenago. Goierrik sekula ezagutu gabeko egoera bat bizi izan zuen, 3 baino gehiago galdu ziren, eta langabezia tasa ehuneko 25%koa zen. Krisi larri hori eraizitzaio Goierriko lanbide eskolaren barne krisia dira. Bidea etorri zen, Goierriko udalak parte hartzea fundazio batean eskola hori zuzentzeko. 1996 urtean, Goierriko herrien ekintza fundazioa sortu zuten Goierriko udalek guztiek eta enpresek. Baina enpresa guztiak banan bizitatzen ziren, egin baten izan zituen. Ia museo txiloak ateratzen genuen eta gero laguntzen saiatzeko asmoa zen. 1992 urtean, eskualdeko plan estrategikoa eratu zen. Egingo horretan, eta hezkuntza bideratu zaren ikusi izan balitzen politiko horren ondorio beste agentzi bat, beste elkarte bat sortzean, desarrollo sozioekonomiko orokorra komarkan zabaltzeko. Goieki 18 udal elkartuta eta beraien konpromisotik baliaren gartean
etorkizuna eraikitzeko sortutako tresna bat da. Udalen konpromisoa ezinbestekoa da, ez da ordea nahikoa, eta hori ezaugarri dut. Batetik, erakunde publiko eta baiararekin konpromisitutako eragile pribatu eta enpresetako personen arteko elkarlana eguneroko lan eredu izatea, eta bestetik kalitatezko enplegua eta aberastasuna sortzen duen jarduera ekonomikoa babestea, laguntzea, bultzatzea eta hori behenezea. Lantalde txiki eta dinamikoa gara, oso horrekatuak, 6 langile 5, betidari, eta gero 7-8 langile kontratatzen dianak, programa edo proiektu ezberdinen erakoa. Langile guztiak erabat konprometituta gaude eskualdearen garapenarekin eta beti etorkizunera begira. Plan estrategikoa markatzen dituen helburuak aurrera. Industriaren aldeko apustu nagusia nabarmentzen bada ere, hainbat arlotan egituratzen da Goierri. Ingurumen eta gizarte arloak ere etengabe izaten dira proiektu desberdinen bidez. Urte asko pasa ondoren enpresei laguntzen, 2008 urtean kontratu ginean, banaka funtzionatzea horrek ezaukala etorkizunik. Orduan, pueden artean erabatik duen ekarlanen hasia. Lehiakortasun oso laboratu genuen, non eta traktoren arteko ezberdintasuna osoko izan beharrean irakune bat gisa zeren ditu. Hortikan atera ninduen lehenengo kimen foroa, eta horren ondoren traktoren ditu eta traktorekin lehenengo foroa antolatu genuen. Hora ziren pixka bat, non eta traktoren arteko lanketa zarea dinamizatzen, eta gareziko gordezen, behetik gora eta zen. Goierriko industria babestea, bultzatzea eta dinamizatzea izan da, eta da, Goierriko industria arloaren egiteko nagusia, lehiakortasuna ipar hartuta. Gauza zuita zintuko egiten alde batetik, enkartzen, enkartuatzen, enkartuatzen, esango nuke baita ere Goierritasun ateratzen, eta zen ginean familia munduak izaten, eta euren laguntza egin dugutzen ez. Goierriko enpresa ekimen berrientzako zerbitzua 1995 urtean sortu zen. Negozio ideia bat duten ekintzaileei haien enpresa proiektuan gauzatzen laguntzeko. Goierritik eskaintzen ditugun zerbitzuen artean, bate batetik negozio ideatik abiatuta enpresa martxan jarri bitarteko prozesu guztian zehar, laguntza eta aholkularitza ematea. Horretarako, liderazio plan artean ematen. Bestalde, Goierritik eskaintzen duen kokapena konpontzeko. Eta azkenik, enpresa ekimen berria lehiaketa konpontzeko. Helburua, ekintzailearen ideia sustatzea eta urteko enpresa ekimen honena zaintzea Goierriren eskaintza turistikoa iruzurraren nagusitan oinarritzen da. Gastronomia, natura eta kultura. Gaur egun, oikoren hiru langildo nagusiak, lehiakortasuna, produktu turistikoen sorrera eta formatzea eta komertzializazioa lirateke. 2015 urtean Europa Komisioak zerbitzen bidez Europako destinoak jasangarri bezala aitortu zuen Goierri. 25 urte hauetan Goierrik erakutsi du eragile ezberdinen arteko elkarlanak fruitua ematen dituena. Bueno. Ez da erresa, 25 urtetako historia bideo baten laburbiltzea, baina bueno.
saiatu geha pixkat atal nagusina behintzet horra azaltzen. Vale, nola osatzen da Goieki? 93. urten sortzen da, enpresa publikoa geha, 100%. 18 udaletxek dia Goiekiko akzionistak. Goieki elkarte anonimoa da, SA bada, eta udaletxek biztanleen arabera, hundinak akzio gehiena dituzte eta txikinak akzio gutxienak. Batzar orokor bat, edo bi, egiten ditugu urtean, erabaki garrantzitsunak edo erabaki potolonak hartzeko. Eta hor, 18 udalek parte hartzen dute. Eta gero daukagu administrazio kontseilua. Administrazio kontseilu hau udal ordezkarik osatzen dute eta alderdi desberdinetako kidek. 11 partaide daude administrazio kontseilu honetan, estatutuen arabera 3 Beasaingo udaletxekoa dira, 2 Ordiziko udaletxeko ordezkariak, 1 Lazkaukoa eta gainontzeko 5 beste herri guztietakoak. Urtero egiten dute banaketa hori. Hori da estatutotan esaten duna, baino badago akordio politiko bat nun alderdi guztiek eduki behar dute hitza eta botua administrazio kontseilu honetan. Hori guretzako oso garrantzitsua da. Zeren eta hor hartzen dian erabaki guztiak adostuak dira. Alderdi guztiek adosten dituzte. Nik 23 urte damazkit Goiekin, eta inoiz ez da erabaki bat botatua izan administrazio kontseiluan. Betik, eztabaidatzen da, bakoitzak bere ikuspuntua botatzen du, ni honekin ados nau, ni honekin ez, baino erabaki hartzeko garaian, gutxi gora bera, denok adosten dute. Eta netzako hori balore bada. Zatik, hor hartzen den erabakia, urrungo urtean edo hortik urrengo hauteskundeak bielata aldaketak egon edo ez egon, erabaki horiek denon artean adostutakoa dira. Eta estrategia denon artean adostutakoa da. Beraz, hori ez da aldatzen. Helburua ez da aldatzen. Estrategia, aldatu dezakegu, baino egoeraren arabera. Ez alderdi politikoen aldaketen arabera. Eta nik uste hori dela balore bat baita ere, udalek daukaten konpromisua aipatzekoa dela, guzti honetan. Eta gero dago, egitura aipatu ez bideoan, 6 pertsona gaude finko, eta beste 7 edo 8 juten geha kontratatzen proiektu eta programen arabera. Proiektu asko ditugunean, jende gehiago daukagu lanean, eta proiektu gutxiago daudenean, gutxiago. Hoi aldatzen juten da. Eta hoi, Goieki sortu zanetik, orain arte, beti berdin izan da. Ez da aldatu. Beti ongea, 6 pertsona. Aurrekontuari dagokionez, 2018an adibidez, 1,3 milioietako aurrekontua kudeatu genduen. Ekarpen garrantzitsuna udalek egiten dute, ia 1,5 milioi bat euro, eta gainontzekoa urtero aldatzen da. Urtero burrukatu barra daukagu, diru laguntzak lortzeko, diputaziotik, jaularitzatik, enpresetatik, Europatik, hori ja ohituta gaude eta hori da gure burua usteak, horre oten di askotan, ez? Baina udalen konpromisoa berriro goraipatu nahi dut, ez dalako erresa, 25 urtetan, urtero, udal bakoitzak bere ekarpena txintxo egitea eskualdearen garapenerako. Ez da herriaren garapenerako, da eskualdearen garapenerako. Eta askotan zu jartzen dituzun euroak, zuzenean agian ez dute eragina izango zure herrian, baizik eta ondoko herrian. Eta kontzeptu hori netzako izugarri aurreratua da. Eta hemen ematen da. Kasu honetan gaina Beasaingo udalak egiten ditu ekarpen gehienak, populazio aldetik ere handiena dalako eta akzio gehiena dituenako. Eta urtero, krisiak egon ez egon, ekarpena beti, 25 urte hauetan mantendu egin da. Eta nik usten dut, apostu hori benetan aipatzeko dela. Hor, Niko Errasti, industria arduradunak aipatu du. 2008 urtean, konturatu ginean,
enpresekin lan egiteko eran aldatu barra gendukela. Eta netzako puntu hori, momentu hori, klabea izan da, gure ondorengo urte hauetan egin den bilakaera. Ordura arte enpresak bisitatzen genituen, bana-banan, ikusi ze egoera zeukaten, ze behar, eta behar hoien arabera saiatzen ginen laguntzen. Baina 2008 urtean konturatu ginen hoietzala nahikoa. Enpresak banan-banan lehiakortasuna galtzen aizian, enpresa txikiak. Enpresa handiak geozte aurreatuagoak, nazioarteko mailan implantatuak, mundu guztian zehar lanean, eta enpresa txikiak eskualdean bakarrik. Edo eskualdean, edo eskualde inguruan. Eta lehiakortasuna galtzen, poliki-poliki. Orduan planteatu genien elkarlan proiektu bat. Guretzako garrantzitsua zen, lehiakortasun hori mantendu eta hobetzeko elkarlanean hastea. Eta enpresei gaina esaten genien, zuen kompetentzia ez dago hemen, ez dago eskualdean. Zuen kompetentzia egon daiteke Europan, edo Txinan, edo Hego Ameriketan. Baizea, bai. Nu nahi da kaf trenak egiten gaur egun, mundun zehar. Mundun zehar egiten nahi balima da, hornitzaileak ere mundun zehar dauzke. Beaz, zuetzai konpetitzen hemen ondoko kaldereriakin, baizik eta Txinako kaldereri batekin, edo Brasilgo kaldereri batekin. Eta, bueno, hori hasieran kostatu egin zan. Deitu genien enpresa txiki guztiei bilera batea, 2008 urtean, 230 enpresa txiki, industrial, eta 80 etorri zian, bilera horretara. Eta 80 etorri zian, da plantatu genien, hasi behar deu, elkarlan proiektua garatzen. Eta bata beste behiratzen ziren, esan ez joen. Nire kompetentzia da, oire bai. Baina esaten, proiektu batzutan kompetentzia izango zate. Kafek proiektu bat atatzen dunean, igual zuen artean kompetitzen nahi zate. Baina gu, kanpotik proiektu bat lortzen bali madeu, proiektu horretan, izan dezakezue, eta proiektu hori elkarlanean garatu dezakezue. Ez zuten oso garbi ikusten, baina 80 horietatik 17 aurrera pauso bat eman zuten, eta esan zuen, gu hasiko gea lanen hortan. Eta horrela hasi ginen, 17 enpresa txikikin. Lehenengo foroa, deitu genion, PYME foroa. Eta lehenengo foro horietan, egiten zana zen, pixka neharra ez, ze gaizki gauden, handiak ez dutu iten gaitu, margenak ez dauzke, ja neharrin deu, guain guazen lanen hastea. Zer egin dezakegu? Batea. Proiektuak behar ditugu. Eta beste bat esatzen duen, baina aurrena saltzen ikasi barra daukegu. Eta beste bat esatzen duen, baina eske guk beste sektore batzuta jun barra daukegu. Guazen hori dana, poliki-poliki, martxan jartzea. Lehendabiziko ekintza 2009an egin zen, eta izan zen komertzializazioa, salmenta. Nei enpresa traktora etortzen zait, eta erosten dit behak behar duna. Baina ni ez naiz gai, beherari berria edo zerbait balio erantsia daukena eskaintzeko. Nola egin dezakegu hori? Guazen hastea hori lantzen. Aber nola garatu dezakegun, ze potentzialidade dauzkegun, eta potentzialidade horiek nola azaleratzen ditugu. Eta bigarrena izan zen, kolaborazio bitartez saiatu behar gara enpresa haundi, traktora eta txiki arten, pymen arten, kolaborazioa bultzatzen. Ez nik eroste izut eta zusaltzen diazu. Ez guazen bion arten proiektuak garatzea. Eta hori izan zen, bigarren proiektu jarri genduna martxan, eta GetGune deitu genion. GetGune, ematen du hitz inglesa dela, baina ez da inglesa. Get da Goierriko enpresa txikiak. Osea, da Goierriko enpresa txikien gunea. Gero, inglesarekin joko pixkat ematen du get horrekin, baina guretzako da Goierriko enpresa txikiak. Eta hori izan zen foroa. Goierriko enpresa txikiak hasi zianean, elkarlanean, enpresa traktorakin. Eta lehenengo enpresa hasi ginen lanean, KAF izan zen. Kafea jun ginen eta proiektuk eskatu genizkion. Enpresa txiki taldetxo bat daukeu, hemen animatu dianak, elkarlanen laneitea eta behar deu proiektuk. Proiektu honak, balio erantziko proiektuak. Hor hasi ginen lanean. Eta orduan definitu gendun 3 lan hildo. Lehenengoa izan zen, balio erantzizko proiektu horiek garatzea, get balio deitu genion.
Bigarrena izan zen sektore berrietara jutea, behaiek dagoeneko ezagutzen ez zituzten sektoretara, get berri, deitu genion horri, eta gero, hirugarrena izan zen, eta guazen pauso bat gehiago ematea, eta guazen mundua zabaltzea. Eta horri, get munduan deitu genion. Eta 3 proiektu horiekin, hasi ginen lanean. Claro, gauz bada planifikatzea, esatea, hau egin behar dugu, baina hori egiteko ze behar dugu. Behar ditugu proiektuak. Eta hori da, kafei eskatu geniona, esaten zuten, baina nire hornitzaile hauek ez dakit nik gai izango dien proiektu hauei aurretik jo, guk usten dugu baietz, guk pentsatzen dugu izugarrizko potentziala daukatela. Beraz, jarri proiektua mahai gainean, eta saiatuko gea erantzun bat ematen. Eta horrela jarri zizkigun, 5 o 7, 5 proiektu mahai gainean, eta bueno, hola, a ber, utzia zuepaken da, a ber, ze itxeko gaizaten. Eta horrela hasi ginen, eta egia esan, poliki, ikusi genuen, Goierriko enpresa txikiak gai diela Europa mailan beste batzuek egiten dituzten proiektu berdinak egiteko, eta zatik ez? Eta lehenengoa izan zen hau, artikulaziok. Trenak behaien arten bagoiak elkartzeko, artikulazio bat dau, eta hau, kafek erosten zuen kanpon, Alemaniko ingenieritza batei edo batei. Eta ez gea gai, Goierrin, dauzkagun kaldererik, mekanizazioko enpresak, horrelako produktu bat egiteko, zatik ez? Venga, guazen, eta, aurkeztu genien 17 enpresa horiei, eta 17 horietatik, bi, esan zuten, venga, gu denbora jarriko dugu, gure baliabide jarriko dugu, proiektu hori garatzeko. Ze behar dugu hori garatzeko? Zatik, enpresa hauek, ez zeukaten ingenieritza departamenturik, ez zeukaten investigazio departamenturik, ez balin badaukezu hori, justu hori behar dugu. Guazen, kontratatzea, ingenieritza bat, edo zentro teknologiko bat. Esprira joan ginen, diru laguntza bat eskatu genien, eta eman ziguten diru laguntzakin, kontratatu genuen zentro teknologiko bat. Zentro teknologiko honekin batea, prototipo bat garatuko dugu, diseinu bat ingo dugu, eta prototipo ingo dugu. Eta prototipo horrekin kafea joan ginen. Hemen dago ez. Eta gehatu zien, esan zuen, eta hau, zu egin dezu? Bai, enpresak egin dugu, laguntzakin, ondo aztertuta, zentro teknologiko bat hartuta, konturatu zen, enpresa txiki hauek gai dira, elkarlanen horrelako proiektuak egiteko. Eta gaur egun, hauek ja Goierrin erosten dira, lehen Alemanitik ekartzen zian, segurazki ekarriko dituzte kanpotik ere, baina hemen egiten dira gaur egun, gure enpresa txikiek egiten dituzte gauza hauek. Beste adibide bat, rejilla, hau da rejilla, trenetan juten die faldoietan rejilla batzuk, aireazioako. Eta hemen, bi kaldererik animatu zian proiektu hartzea. Aizkoate, kaldereria, behasainen dago. Hoiek, bizi guztin, egiten zituzten, hemen regionaletako zerkaniasetako trenen faldoiak, rejillak. Eta abiadura handikonak ez, abiadura handikonak konplexo die eta hoik Europatik ekartzen ditu. Eta zatik ezin dugu hoiek ere guk egin. Eske hau komplikatu da, zatik hemen ingenieria de fluidos, takizer, zuek emai eguzue proiektue eta gu garatuko dugu. Eman ziguten proiektua, eta, aztertu gendun, baita ere, zentro teknologiko bat kontratatu, diseinu bat egin zan, prototipo bat egin zan, eta hori da, airgarbi. Eta produktu hori gaur egun Goierrin egiten da. Eta Goierrin egiten da, ez bakarrik kafentzako. Baizitik esan genuen, proiektu hau, produktu hau sona da. Zatik ez diogu saldu behar kafen kompetentziari ere bai, guazen, saiatzea. Eta, ferrobiarioko azokatan, enpresa hauek produktu honekin joaten dira eta estanba jartzen dute, eta kafen kompetentziari ere saltzen diote produktu hau. Orduan, enpresa txikiak ere poliki-poliki autoestima hori igo barra daukate. Eta jakin barra daukaten potentziala benetakoa dela, aukera daukatela gauza hauek egiteko. Beste proiektu bat egin duguna, Anporekin, aktuadore bat. Hemen 5-6 enpresak parte hartu zuten,
eta baita ere, kasu honetan, zentro teknologikoa kontratatu beharren unibertsitatearekin egin gendun. Hemen ingenieritzako fakultadea Mondragonekin, ikasle bat hartu gendun gradu amaierako proiektua egiteko, eta irakasle batzuek lagundu zioten, prototipo hau egiten eta diseinua eta dena martxan jartzen. Orduan, egin zen prototipoa, probatu zen, testatu zen, funtzionatzen du, oraindikan ez gea gai izan komerzializatzeko. Baina, produktua egin da eta funtzionatzen du. Hoi dia, adibide pilo bat daude, horrelako nik uste 23 proiektu egin dira, eskualde osoan. Orduan, pixka nahi deguna da, 17 enpresa zitzen, gero ondoren beste foro bat sortu zen, beste 13 enpresakin, gero beste bat, beste 10 enpresekin, poliki-poliki, enpresa txikiak ikusi zutenean, zer nolako emaitzak zeuden, esan zuten, guk ere parte hartu nahi dugu, eta poliki-poliki, egiten nahi geana da, esan, eguneroko horretan egiten dituzun produktuak oso ondo jarraitu egiten, baino saiatu behar dezue balio erantzi gehiago dauzkaten gauzak egiten, eta lanpostuak sortzen nahi dira, enpresa txiki horiek. Batzuk hobeto xio, besteko okerzio, baina poliki-poliki garatzen nahi dira. Beste proiektu bat, guazen mundua zabaltzea baita txikiak. Gure bezeroak munduan zehar daude lanean, eta guk zatik ezin dugu beraiekin jun eta lanean hasi ikusi behintzet ze aukerak dauden herrialde horietan. Hemen garatu ditugu proiektuak Txinan, Mexikon eta Txilen. Enpresa betik identifikatzen dugu, enpresa traktora bat herrialde horietan dagoena, Txinan adibidez, Orklirekin egin dugu, Orkli ja 15 urte damazki Kunshanen, Shanghai ondoan, eta egiten duguna da, aprobetxatu behaiet dauzkaten azpiegitura guztiean, gu enpresa txikikin jun, eta merkatura ezagutzeko, eta ikusteko ze aukera dauden. Jun ginen Orklirekin, kaldereri batzuk eraman genitun, eta ikusi gendun, kaldereri mailan ze aukera dauden lan egiteko Txinan. Eta baita ere balio izan zigun ikusteko, gure kompetentzia Txinan nolakoa dan. Eta enpresak etorri zen izututa, esan zuen, ostia, Txinoak gauzak ondo dituzte, hombre, hoxe baietz. Batzuk gaizki egingo dituzte eta beste batzuk ondo egingo dituzte, hemen bezala. Baina kompetentzia handago, kompetentzia ez dago hemen. Hori da pixkat guk landuna izan deguna. Eta gero, beste proiektu bat guretzako oso garrantzitsua izan dana, komplikatua, eta ez dela epe motzeko emaitzak ematen dituen proiektu bat. Guk inkubategia daukagu hoiekin, enpresa bat martxan jarri nahi du neuzein pertsonei laguntza ematen diogu, baina ordura arte, gu genden zai, emprendedorea edo ekintzailea etorriko da bere proiektuarekin, eta lagunduko diogu hori dana martxan jartzen. Honek suposatu zon aldaketa bat, horrek ez du balio. Guk goiekik lortu behar ditugu negozio ideiak. Guk aztertu behar ditugu sektore desberdinetan ze negozio aukera berria dauden, guk garatu behar ditugu eta gero enpresei aurkeztu. Eta esan, hemen dauzkezu negozio aukerak, sektore honetan, sektore honetan, sektore honetan. Proiektu hau komplikatua izan zen. Hemen dago Iñaki Dornosoro gainaz, behaitu zala gurekin elkarlanen, proiektu guzti hau martxan jartzen, eta, kostatu intzan. Lehenengo urtek, zatik emaitzak ez epe motzen ikusten. Zuk sektore bat aztertzezu, energia sektorea, eolikoa, ze aukerak daude, enpresa txikintzat, denbora pasatzen da, eta, klaro, emaitzak ez die proiektu bat urte batetik bestea jartzen. Baina, guretzako izugarrizko aldaketa suposatu du, eta gaur egun, proiektua garatzen nahi gea, eta proiektu horietatik enpresa berriak sortzen nahi dira. 8 proiektu garatu ditugu, energia eoliko sektorean, hondakinen birziklapenean, painalen edo pardelen birziklapenean, eta offshore edo energia itxasoko energian garatutako proiektua dira. Eta 8 proiektu horietatik 4 enpresa berri sortu dira, sektore horietan. Guretzako izugarrizko emaitza dira. Askotan ez du ematen 4 enpresa, baina 4 enpresa sektore batzutan guretzako berria dianak, lehen ez gendenak, orduan, guretzako importantea da.
Eta berriro hausnarketa. Plan estrategiko bat hasten duzu, eta askotan esatezu, bueno, jazta bukatu dut ez. Plan estrategiko bat ez da inoiz amaitzen. Plan estrategiko bat betik egon behar duzu, aztertzen, gainbegiratzen, berrikusten, gizarte aldatzen dijoa, eta plana egokitzen jun beharra dau, gizarte aldatu eta zuk iritsi nahi duzun puntu horretara iristeko. Orduan, bueno, iritsi zan momentua, esateko, proiektu pilo bat garatzen nahi geha, enpresekin elkarlanean, izugarrizko dinamika hona damakiu, baina zerbait hemen falta da. Goieki dabil, hau dana garatzen, finantziazioa beti publikoa da, erabaki guztia guk hartzeitugu, hau ez da nahikoa. Enpresak involukratu barra dauzkagu. Bai ekonomikoki eta bai kudeaketan. Eta hori nola egiten da. Planteatu gendun, hausnarketa prozesu bat. Egin gendun errepaso bat 2008-tik 2016a ze lorpen egin genitun, eta enpresei azaldu genien eta esan genien, bueno, hemendik aurrea jarraitzeko gu bakarrik ezin dugu. Behar dugu zuekin elkarlanean. 2016an hasi gendun hausnarketa prozesu hori enpresekin, 9 enpresa traktora eta 12-13 enpresa txikik parte hartu zuten prozesu horretan, eta prozesu horren amaieran erabaki izan elkarte bat sortu barra zeola. Eta elkarte hori Goierri Balei izan da. Goierri Balei sortzek guretzako ere izugarrizko garrantzia daukazatik. Momentu honetan industri arlon hartzen dien erabaki guztik, enpresa haundi eta txikin adostasunekin dira. Eta behaiek implikatzen dira kudeaketan eta finantziazioan. Eta hori ja, hemendik 3 astea esplikatuko izuen nola funtzionatzen da. Ni ja horrez naiz gehiago sartuko. 2017 sortu zen Goierri Balei, ekainean, hor gaude hasieran 33 enpresak bazkide fundatzaileak izan ginen, goieki tarten, eta gaur egun ja 63 enpresa gaude. 63 enpresa eta 6.500 lanpostu, hemen Goierri. Orduan, bueno, volumen nahiko importantea da. Vale. Ja, Aitorren atzen daulen bota idun, eta zer ronkako, etorkizuna beida zer egin behar dugu etorkizuna beida. Esan dizuten bezala, plan estrategikoa momenturo aldatzen eta berritzen goaz. Azkeneko plana 2005 urten, 2006 urten egintzan, baina gero jungeana da plan sektorialak egiten. Eta bizkat, ata ditugun guzti horietatik atatzen genitun erronkak, ez duzu ikusiko, baina azalduko izkizuet. Bueno, batetik ikusten genuen, bai, hemen Goierrin enpresa garrantzitsu dauzkeu, izugarrizko industriak pixua dauka, enpresak nahiko ondo daude, baino bestetik ikusten dugu enpresa txiki eta handien arteko bretxa hori gehozta handigoa da. Handiak gerozta handiagoak eta indartsuagoak eta nazioartekotzen mailan daude, eta txikiak hortxe. Orduan, bueno, lan asko egin da, Goierri Baleire horretarako dago, baina oraindikan askoz lan gehiago egin beharra daukagu. Enpresa txikia sendotu beharra dago. Eta aldatu beharra daukate askok, beraien mentalidadea eta elkarlana behaientzako izan behar da, tresna bat, bai erabili beharra daukatena, etorkizunean proiektu berriak eta proiektu hobeak garatzeko. Hori bat. Bestetik, ikusten gendune bai, industriak izugarrizko pixua dauka hemen, baino zerbitzuak, eta batez ere zerbitzu aurreratuak ez daude hainbeste. Ez dakit zergatik, edo bai badakit, baina bueno. Enpresa berritzaile horiek sortzen dianean, ingenieritzak, kontsultoria aurreratuak, etik behaien tendentzia da zentro teknologikoen inguruan jutea, parke teknologikoetara, eta zaten, Goierrin behar dugu, horrelako lekutxo bat, egituratxo bat, enpresa horiei leku bat eskaintzeko eta enpresa horiek hemen Goierrin gelditzeko. Beharrezkoa dira hemen enpresa horiek sortzea ere.
Beste gai bat faltan ikusten duguna da pertsonak prestatuak lanerako. Hor, izugarrizko erronka daukagu, eta arazoa. Datozen urteetan, ez dakit, enpresek guain momentu honetan ja arazoa dituzte, pertsonak kontratatzeko. Eta askotan nahi dira, bata besteai langile kentzen. Bueno, hor, nik uste, hausnarketa bat egin barra dagoela, eta prestakuntza oso ondo bideratu beharra dago, enpresa horiek dauzkaten etorkizuneko proiektuak izango dituzten beharretara. Ezagutu beharra daukagu enpresa guzti hau dauzkaten etorkizuneko proiektuak eta ze kontratazio beharrak izango dituzten, ze perfilak beharko dituzten. Eta formakuntza egokitu beharra daukagu poliki-poliki guzti horretara, behar horietara. Kasu batzutan egiten da, baina gaur egun izugarrizko arazoa dituzte enpresa handiek eta ezain handiek langileak kontratatzeko. Bueno, egoera ekonomikoa badirudi nahiko ona dela, langabezi tasa bajua, errenta maila nahiko altua, baina daukagun langabezi hori kolektibo nahiko konplexua da. Eta gehoz eta urrutigo dago lan merkatutik. Beraz, hor beste erronka garrantzitsu badaukegu. Badaukegu langabezi poltsa txiki bat, zailtasun askokin lan merkaturatzeko. Eta hor, egin barra daukagu esfortzu berezi batzuk. Zatik hor bestela, gertatuko zaiguna, eskualdea oso ondo dijo, ekonomikoki ondo gaude, baina ekonomikoki ondo gaude denok, ez. Eta gaizki dauden horiek, jozta okerrago dengo dira. Beste gai bat atatzen zana enpresekin hizketan, lur industriala, Goierri nahiko txikia da, eta lur industriala badago. Baina proiektu estrategiko bat garatzeko momentuan, agian ez daukagu nahiko espazioa, nahiko lurra. Orduan, hori da enpresak behin edo beste behin aipatu dikuten gai bat, eta lanean ari gea, egin dugu orain adibidez inventario bat eskualde guztian dagoen lur industriala orain eta etorkizuna begira, hau da, planifikazio mailan, udaletan zer dagoen planifikatuta, eta gure asmoa da informazio hori enpresen eskuetan jartzea, behaiek behintzet erabaki bat hartu aurretik jakin dezaten Goierrin zer daukagun. Hau edia pixkat gainetik ikusten ditugun erronkatako batzuek, ez denak, baina batzuk hortik ikusten ditugu. Eta, orain dela urte batzuk, pentsatzen genduen erronka hoiei edo behintzet erronka hoietako batzuei aurre egiteko Goierrin behar gendula espazio bat, eta diseinatu genduen, edo pentsatu genduen, Goierri eskolan inguruko espazio hori izan zitekela leku egokia. Garai hartan Goierri eskola, Goierri fundazioa zegoen, aurrikusten zen unibertsitateare martxan jarriko zala, ikusten zen baita ere beharrezkoa zala zentro teknologiko bat enpresei zerbitzura, eta inkubategi bat, edo enpresa berriak sortu, enpresa berriak garatu, eta espazio bat utzi, garapen hori egin ahal izateko. Hori gaur egun, lehengo astean inauguratu genduen hoiekiren eraikin berria, hori gaur egun ja errealidade bada. Oain dela 10 urte, marrazki bazan, eta gaur egun ja errealidade bada. Eta horratzean, oraindikan daude terrenoak, gu pentsatzen dugu enpresa guzti hauek, inkubategian dauden enpresa hauek, enpresen arteko kolaborazioan sortzen nahi dian proiektu guzti horiek, espazio berriak beharko dituzte hemendik 5, 6, 10 urtetara, hasi gaitezen hori deprestatzen. Hor badaude terrenoak, Goierri fundazioak baditu, eta gainaz kalifikazioa industria espezial bezala dago, hasi behar du pentsatzen, berrikuntza polo hau edo parke teknologiko txiki hau garatzen jun barra daukagula.
Eta bukatzeko, hau izan da pixka gure ilusioa, gure burua ustea. Azkeneko urtetan, hainbat burruka egin ditugu proiektua aurreratzeko. 2009an aurkeztu genduen lehenengo proiektua. Patxi hor dau, eta batuko da ondo. Madrildik lortu genduen diru laguntza bat, €1.000.000 proiektu hau aurrera atatzeko, eta gero kendu egin ziguten. Gobernu aldaketa bat egon zan Madrilen, eta kendu egin ziguten. Eta egon geha 7 urte, epaitegitan. Juizioa, gora, bera, rekurso, ez dakiz zer, eta azkenean lortu dugu epaitegietan rekonozitzea diru hori gurea dela. Eta diru hori eman da zegoela eraikin hau egiteko. Orduan, lehen urtean jarri genduen martxan berriro eraikin hau. Eraikin hau da Goiekiren zentro berria, Goierri Baleiren egoitza, eta 20 enpresa berritzaile edo inovadorentzako espazioa izango duena. Lehengo astean inauguratu zen, eta ez da eraikin bat bakarrik. Guretzako eraikin horrek zerbait oso berezia eman behar dio eskualdeari. Eta bideotxo bat jarriko dizuet, guretzako zer dan azaltzeko. Eskualde lehiakorra da. Puntako industria sarea dauka. Ekintzailez ugariren sorrekoa da. Eta paisaia zoragarriak eskaintzen dizik. Hori dela eta industria, turismoa eta ekintzailetza bultzatzen eta dinamitatzen ditugu. Eskualdearen etorkizuneko jasangarritasunaren ardatz nagusi izango gaitu. Ardatz horiei esker, ekosistema sozioekonomiko oparoa, lehiakorra eta balioeratze handikoa izango dugu. Enplegua eta ongizatea sortuko dutenak. Maite dugu motibatzen gaituen eta parte garen Goierri. Goierritar guztiekin izango gara erronkei aurre egiteko, hasieratik amaitu arte. Euren erronkak bultzatuko ditugu eta gauzatzen lagunduko dugu. Gure asmoa, errealitate egiteko konpromisoa hartu dugu eta hori uste dugu dela bidea. Goierriko turismo agenteren erronkarik nagusiena, turistak eta bisitariaren Goierridun erakartzen jarraitzea da, goitu osatzen duten enpresen etorkizuna bermatzea. Horretarako, ezinbestekoa izango da, enpresen pertsona sendotzea, kalitatea eta berrikuntzarekin jarraitu. Produktu turistiko horiek sortzeaz gain, piratza bat lurraldea eta Basque Highlands markak bultzatuko ditugu eta promozio eta komertzializazioaren bidez, nazioartean Goierri sartzen jarraituko dugu. Goierriko industria turistikoa aurrera jarraitu. Este nuevo edificio nos brinda la oportunidad de estar en el todo de innovación de Goierri en estrecho contacto con otros impulsores de la comarca, como Goierri Escola, la Universidad de Ingeniería, las empresas de Goierri Valley, facilitando así nuestro trabajo en equipo. El Centro de Innovación es una de las grandes apuestas del plan estratégico de Goierri. Requiere mucho esfuerzo, pero poco a poco estamos dando pasos hacia adelante. Goierritarren bizi kalitatea hobetzea da gure helburu nagusia. Eta horretarako heziketa eta lana ezinbestekoak dira. Eraikin berri honetan kokatuko diren 20 enpresak ekintzaileak izango dira eta 154 lanpostu egunerago sortuko dituzte. Gehienak, profil teknologikoko lanpostuak izango dira. Ingenieritzak batez ere. Espazio berri eta ezberdin bat diseinatu dugu, beraien arteko harremanak sustatu eta sinergiak bilatzeko aldiz. Bizirik dagoen eraikin bat izatea dugu. Estamos ante un nuevo panorama socioeconómico. Debemos seguir haciendo futuro y para el desarrollo de este futuro todos somos necesarios. Como dice el lema de Goierri Valley, juntos más lejos. Creemos en la importancia de trabajar en equipo, en escucharnos mutuamente, ayudarnos los unos a los otros, sumando nuestras fuerzas. El potencial que tenemos en Goierri es enorme y queremos ser referentes no solo en competitividad, sino además en la manera de trabajar en equipo. Azken urteetan, Goierriko biztanleen kopurua gora doa, eta hori bat da. Gure bizitza kalitatea ona da, eta uste dut gure lurralde txiki honetaz harro sentitzen garela Goierriko.
Bide horretatik jarraitu behar dugu etorkizunean. Horretarako, enpresen lehiakortasuna hobetzen jarraitu beharko dugu. Elkarlana bultzatuz. Formakuntza, enpresen beharretara etengabe egokitu. Eta oinarritar guztietan lan aukerangarriak sortu. Denon artean egingo dugu nahi dugu oinarri. Bueno. Nik honekin ja bukatzen dut. Espero dut gaurko hitzaldi honekin behintzet goieki zer dan pixka bat gehiago ezautzea, ezautzen ez zenutenak eta ezautzen zenutenak zerbait berria edo zerbait desberdina ikustea. Hori izan pixkat helburua. Etorkizuna zer da? Ez dakigu, baina badakigu elkarrekin urrunago iritsiko gerala. Hori da gure lema eta ziur gaude lorteko dugula. Eskerrik asko. Vale.